Dakigunez, momentu angeluarra ezinbestekoa den magnitudea dugu mekanika klasikoan. Hauxe dugu, R, biderkadura vektoriala, P dugu M bider V, orduan M, R, biderkadura vektoriala, V bezala ere jar dezakegu. Claro, lehenengo eta behin, L momentu angeluarra zentzua dauka hiru dimentsioetan. Orain arte dimentsio bakar batean egon gara, orduan R eta P norabide berdinean daude, eta kasu horretan L momentu angeluarra nuloa dugu. Baina hiru dimentsioetan gauzak diferenteak dira. Eta esan dugunez ezinbestekoa da, beste arrazoien artean, momentu angeluarra indarraren momentuekin erlazionatuta dagoelako, ez? Indarren momentua, M bezala izendatzen duguna, da R, biderkadura vektoriala F izanik partiko baten gaineko indarra, eta hori dugu momentu angeluarraren denboraiko derivatuaren berdina. Eta kasu konkretu batean non daukagun indarra, zentrala bada adibidez, orduan era honetan adieraz dezakegu, orduan daukagun indar horren momentua nuloa dugu. Eta indarraren momentua 0 bada, hemetik ondorioztatzen duguna, da L hori konstantea dugu. Eta konstanteak diren magnitudeak mekanika klasikoan eta mekanika kuantikoan, edozein kasutan oso importanteak bihurtzen zaigu. Momentu angeluarra, energia, sistema kontsebakorrak direnean. Orduan, mekanika klasikoa momentu angeluarra indar zentrala ditugunean, askotan erabiltzen dugu. Eta hori da hidrogeno atomoan daukagun indarra mota. Planetatan indar gravitatoreekin gertatzen den bezala. Orduan, mekanika klasikoki hidrogeno atomoa aztertu nahi izan ezkero momentu angeluarra ezinbesteko izango litzateke. Kuantikoki ze gertatuko den? Ikusi beharko dugu ea horren importantea dugun ere kuantikoki. Egian, zure susmoa da ziurazki baietzala izango dela, ezta? Baina ziurazki era diferente batean. Orduan, era honetan biderkaketa vektorial baten bidez defendatuta daukagunez, orduan, badakizue nola hori biderkaketa eskalar hori, hementxe daukagun matriz honen bitartez definitzen dugula, eta koordenatu kartesiarretan dugun adierazpena, nahiko simplea dugu, hori dugu x, y, z jartzen dugu hementxe dagoen hilar honetan, eta gero bestaldetik, azkeneko hilaran, px, pi, eta pz. Era horretan determinante hause eginez ateratzen dugu aterako genezakeen momentu angeluarren adierazpenak. Hala eta guztiz ere, daukagun simetria hidrogeno atomoan izango dugun simetria esferikoa dela da interesatuko zaigu momentu angeluarren adierazpena, baina koordenatu esferikoetan. Eta horretarako egin behar duguna izango da R posizio vektorea koordenatu esferikoetan aztertzea eta momentu lineala ere koordenatu esferikoetan aztertzea. Hau da, abiadura azken finean koordenatu esferikoen aztertzea. Oso ondo, horretarako beraz, behar duguna, esan dugunez, da alde batetik R posizio vektorea koordenatu esferikoetan, hause dugu, beraz, simplea, ez da gauza ez dugu gauza handirik behar izan horretarako, eta gero bestaldetik abiadura jarriko dezagun denengo, abiadura adierazi beharko dugu baita koordenatu esferikoetan. Beraz, abiadura dugu posizio vektorearen denboraiko derivatua, eta klaro, honen denboraiko derivatua egin beharko dugu, eta hori dugu lehenengo R punto, R modularen denboraiko derivatua, bider R vektore unitarioa. Baina gero hortxe ez da amaitzen, ze esan genuenez, hau ere denborarekin aldatzen da. Beraz, horren denboraiko derivatua ere aztertu beharko dugu. Ea ba. Eta hau ez da horren triviala hori aztertzea, bai? Beraz, ointxe egingo duguna izango da, L-ren adierazpena koordenatu esferikoetan aztertu edo adierazi nahi badugu, ezinbestekoa dugu lehenengo eta behin adieraztea zein den honek duen adierazpena. Horretarako, kontutan hartu behar dugu, hasteko jarriko dugu R vektore unitarioaren
adierazpena bai tita, bai firen, eta jarriko dugu i, j eta k vektore unitarioetan, ja garatu genuen adierazpena dugu hau. Sinu tita, kosinu fi, bider i vektore unitarioa, gehi sinu tita, sinu fi, j vektore unitarioa, gehi kosinu tita, k. Hau dugu r vektore unitarioa. Beraz, ointxe egingo duguna izango da, honen denboraiko deribatua. Gora ezagun, tita eta fi, denboraren dekin aldatuko direla, beraz, hementxe ekarpen diferenteak izango ditugu. Lehenengo guzti honen denboraiko deribatua aztertuko dugu, beraz, lehenengo sinu titoaren denboraiko deribatua, eta hoize dugu kosinu tita, bider kosinu fi, bider tita punto. Jarraituko dugu, ze hointxe kosinu firen denboraiko deribatua dugu, beraz, gehi sinu tita, bider kosinu firen denboraiko dugu minus sinu fi, beraz jarriko dugu hemen minus sinu fi, bider fi punto, eta i vektore unitarioa. Gero jarraitzen dugu, daukagu kosinu tita barkatu, sinu fi, titaren denboraiko deribatua, gehi sinu tita, kosinu fi, firen denboraiko deribatua, bider j vektore unitarioa, minus sinu tita, titaren denboraiko deribatua, bider k. Osondo, orain, egingo duguna izango da, hau honek duen adierazpena bermoldatuko dugu, eta horretarako egingo dugu alde batetik tita puntuarekin doazen ekarpenak, eta fi puntuarekin doazen ekarpenak aterako ditugu. Beraz, lehenengo tita punto kanpora aterako dugu, eta hau dago hemen, baita daukagu hemen, eta azkeneko hause dugu hemen. Beraz, dago biderkatzen kosinu tita, kosinu fi, bider i vektore unitarioa, gehi kosinu tita, sinu fi, j vektore unitarioa, minus sinu tita. Sinu tita, bider k vektore unitarioa. Bueno, ja badaukagu beraz honekin tita puntuarekin doan ekarpena, eta gero beste fi puntuarekin doan ekarpena ikusten zuen ez denak daude fi puntu sinu tita, fi puntu sinu tita, beraz aterako dugu kanpora sinu tita fi punto, eta orduan geratzen zaiguna da minus sinu fi i vektore unitarioa, gehi kosinu fi j vektore unitarioa. Eta gogoratzen badugu, bai titarekin lotutako vektore unitarioa eta fi puntorekin lotutako vektore unitarioak daukaten adierazpenak, ikusiko genukeen, hau, zera dala, hau dugu, titaren vektore unitarioa. Eta hementxe daukaguna, da firen vektore unitarioa. Beraz, hau kontutan izan da, geratzen zaigun adierazpena, era honetan adieraz dezakegu. Tita punto bider tita vektore unitarioa, beraz, honek ematen du, abiaduren ekarpen ortorradialak, ez? Ze ekarpen radiala dugu hau. Gehi sinu tita fi punto bider firen vektore unitarioa. Beraz, ja badaukagu r vektore unitarioaren denboraiko deribatua adierazita. Orain bakarrik geratzen zaiguna da, jartzea bider r ekarpen ortorradiala, oda, erradioaren perpendikularrak, ze bai titaren vektore unitarioa eta fiben vektore unitarioak ekarpen ortorradialak dira, oda, erradioaren ekarpen honen perpendikularrak ditugu. Beraz, geratzen zaigun abiadura, koordenatu esferikoetan adierazita, da lehenengo ekarpen radiala, r punto bider r vektore unitarioa, eta gero daukagu bi ekarpen ortorradialak, r tita punto titaren vektore unitarioa, gehi r fi punto
sinu tita, phi vektore unitarioa. Bi ekarpen hauek, ekarpen ortorradialak dinogun bezala. Hau da, ekarpen polarra, v tita ero deitu dezakeguna, eta hause, abiaduren ekarpen azimutala, v phi izendatu dezakeguna. Beraz, ja, baditugu, zeintzuk diren abiaduraren ekarpen diferenteak koordenatu esferikoetan, eta hau bera erabil dezakegu, L-ren adierazpena koordenatu esferikoetan adierazteko. L bera dugu, kasu honetan esferikoetan daukagu R, tita, eta phi, lehenengo R vektore unitarioa jarri behar dugu, eta hori dugu koordenatu esferikoetan R, eta beste osagai hauek 0 dira, eta oraintxe jarri behar dugu abiadura esferikoetan, eta bider M egin. Orduan, M kanpora aterako dugu, eta azkeneko hilaran jarriko dugu abiaduraren ekarpen diferenteak, osagai diferenteak, baina esferikoetan. Beraz, daukagu lehenengo R punto, R tita punto, eta R phi punto sinu tita. Oso ondo. Eta hau garatzen badugu, honen hau 0, 0, phirekin doan ekarpena daukagu lehenengo, beraz, M, hau guztia egongo da biderkatzen, M hori, daukagu R karratu tita punto phi vektore unitarioa, eta gero daukagu minus R karratu phi punto sinu tita bider tita vektore unitarioa. Beraz, hau daukagu, atera dugu zein den L-ren adierazpen orokorra, baina koordenatu esferikoetan. Interesantea izan daiteke baita, honekin batera aztertzea zein den L karratu, ezta? Ziurazki hori ere behar izango dugulako. Orduan, zuzenean hortik, L-ren modularen karratua atera dezakegu, eta horixe dugu M karratu, eta dago biderkatzen R berlau, tita punto karratu, gehi R berlau, phi punto karratu, sinu karratu tita. Beraz, hau dugu L-ren modularen karratua. Eta interesantea denez, ikusiko dugu nola L-ren modularen karratua eta momentu angeluarak baita energiaren adierazpen orokorrean agertzen dala, bai? Bueno, horretarako zera egingo dugu? Horretarako aztertuko dugu zein den energien adierazpena eta batez ere energia zinetikoa, baina jarriko dugu hasteko energiaren Hamiltonaren adierazpen orokorra, zer esanik ez, energia zinetikoa, gehi energia potentziala, eta energia zinetikoa dugu bat biren MV karratu, gehi energia potentziala, segun eta zein den energia potentziala, ordenatu esferikoetan, hiru aldagai hauen funtzioan izango ditugu. Oso ondo. Orduan, V karratu hori jarriko dugu dana, adierazpen hause jarriko dugu koordenatu esferikoetan. Horretarako adieraziko dugu V karratu, baina koordenatu esferikoetan. Eta hori egiten badugu, kontutan hartzen badugu, erabilitako eta arteratako adierazpena daukagu R punto karratu, hori daukagu ekarpen radiala, eta gero bi ekarpen ortorradialak, ezta? Daukagu R karratu, tita punto karratu, gehi R karratu, phi punto karratu, sinu karratu tita, ezta? Hauek dugu, ikusten ekarpen ortorradial hauek, ikusten baduzue, ekarpen ortorradial hauetan fijatzen bagara, zera ikus dezakegu. Joan gaitezen L karratuaren adierazpen horietan, joaten bagara, zera ikusten dugu. Hoiek, hemen ere agertzen direla. Hauze, ikusten baduzu, L karratu, zati M karratu, hau, dugu, berdin, L karratu,
hemen agertzen direnak dira. Zati M karratu eta zati R karratu. Ez hemen agertzen diren adierazpen hau V karratu horretan agertzen diren adierazpenak L karratuaren proportzionala dugu. Beraz, hau beste era batean adierazita, jar genezaken ondorengo eran. V karratu bera, jar genezaken ekarpen radiala, hori independentiki doa. Baina ekarpen ortorradiala aztertzerakoan, L karratuaren proportzionala dugu, bai? L karratu, zati M karratu, R karratu. Orduan, energiaren adierazpena aztertzerakoan, Hamilton darra aztertzerakoan, daukagu. Alde batetik, energia zinetikoa, baina ekarpen honekin lotuta dagoena. Eta hori da, bat biren MR karratu. Eta gero bestaldetik, daukagu ekarpen ortorradiala. Ekarpen ortorradiala dugu, gehi, bat biren L karratuaren funtzioan jar dezakegu, bider M, L karratu, zati, M karratu, R berbi. Era honetan adieraz dezakegu, gehi zer esanik ez, energia potentziala. Orduan, hau agian txukunago jarri ezkero, adieraz dezakegu, gure Hamilton darra, energiaren adierazpena daukagu. Alde batetik, R puntuarekin doana. Hau da, energia zinetiko radiala. Bestera batean adieraz dezakeguna, bai? Hau izango litzateke, PR dugu, da momentu linearen ekarpen radiala. Beraz, masa bider VR. Edo VR dugu, azken finean, R-ren modularen denboraiko derivatua. Gero, gehi, daukagu ekarpen zinetiko, energia zinetiko ortorradiala. Eta hori bera, momentu angeluaren funtzioan jar dezakegu. Simplifikatzen badugu ditugu masak, meko masa beste honekin simplifikatzen badugu, daukaguna da L karratu, M, M, R karratu, gehi, hortxe egongo den energia potentziala segun eta zein den daukagun kasua. Orduan, interesantea dugun beste gauza bat, energiaren adierazpen orokorrean, batez ere energia zinetikoen adierazpenean, hortxe ere agertzen zaigu L karratu hori. Eta zer esanik ez, interesantea dugu, L hori konstantea badugu, gauza hau, guztia hau, konstantea egingo zaigu, bai? Hau baita dugu kontutan hartu beharko dugun adierazpen hause, ze ikusiko dugunez, baita oso erabilgarria izango dugulako hidrogeno atomoa aztertzerako orduan.